Kampaina azulien buruz hitz egingo dugu. Animaliak ornogunak dira, arikalak dira, azal ilusia eta ezea dute. Guztiak lagunkak dute. Animal afilio batzuk guztara dute eta beste batzuk ez. Adibidez, akua eta irela. Jaio berrian uretan bizi dira, hazten direnean, lehorrean bizitzen ez. Afilioan adibidez, akua, irela, arrabua eta uandera. Eta orain arrainei buruz hitz egingo dugu. Ornogunak dira, oiparrak dira, balea eta izurrea izan bizi, gorputz eskataz estalita dute, hegalak egiteko dituzte, bakarrik uretan bizi daitezke, ur hazietan eta ur bezietan. Baleak eta izurrea uretatik bakarrik atera daitezke, arnasa hartzeko. Beste aran guztiak gaztian hartzen dute arnasa brakiak edo esatzeri ezera. Arrainen adibideak. Izurrea, balea, txitxarroa, atuna, sardina, antxoa, ospaltxitza, arraina, lerratza,